Kikilikon. Atxamotxa ziarra, joan olara, ardi beltzen bilara. Opitxon, biribiltxon, txintxantxon. Oraintxe astera doa, don kikilikon. Sekulako komedia asmatu diat, Jaime. Gaur ez diat kolpez dorrik emango. Txirri eta txiribitoni, esango zinet, katarru batek harrapatu nahuela, eta oso gaso nahuela. Eta hoien egongo nakusila zela saietzan da. Kaixo lagunok, iepa, zer moduz, hau da, alproja, hau benetako bat. Hemen xotorrak txiribiton, txiribiton. Kaixo txibiton? Gero arte, Jaime. Gero arte. Txiribiton. Azte gaxona, güey. Txiribiton, gaur, ezin diat lanik egin. Katarruak harrapatu nahu eta jota neok. Iketa txirrik inbarko usue bakarrik. Ikeix? Zeratik eix. Errenagoela? Kontxo, ez diat inoiz hipopotamo erren egiguzi. Orduan txirrikin berko dik bakarrik lan, kajua. Kaixo, Mirri eta Txiribiton, ze, lanerako prest? Txirri, ezin diagu. Txiribiton errenka zibilek, begira, kolpetzar bat hartu dik nun bai, eta ni katarro batek harrapatu nahu. Ezin diagu lanik egin, gaur jai. Mirri eta Txiribiton, gaixoak. Ezin duzu lanik egin beraz. Ba, gaixo bazarete, sendakile bat ekarri beharko dizuet? Txirik, ez dugula sendakile. Ikusten egi kulpagatik. Norka gindu dira errenaren aiteko. Kontxo. Auskalo sendakile. Katarruna egiteko xan. Hola. Hola, sendakile. Jari. Mirri, Txiribiton, hemen duzu sendakile. Da, honek hemen dauka. Hartu erraza fuerte. Berriz. Bueno. Oso grabeal gaude. Bai, zuena oso larria da, Bakoitzak harritzazue pastilla hauek, eta 15 egunean, ez, 15 egunean lan doblea egin beharko duzute. Horrela izardia ondo botatzeko. Lanbiko izan erregula? Bai. Baina, haizu mediko jauna, ez aldago beste biderik gu sendatzeko lanbiko egin beharrean. Ba, pastillak nahi ez badituzute, begira, injekzioa. Kaixo Javier Agirre, agur dugu gure sendagilea. Eta ez dugu Mirri eta Txiribiton sentatzera bakarrik ekarri. Baizik eta Javier Agirrek argitaratu berriak ditu 2 liburu. Osasun bideak izeneko 2 liburu. Esei guzu, Javier, zertarako? Zer diote liburu hauek? Ba, liburu hauek osasunari buruz hitz egiten dute. Lehenengoa osasun bideak izango litzateke oro har jende guztiari zuzendua, eta bigarrena da gehien bat umei pediatriari zuzendua. Eta, esei guzu, liburu hauek jarraituz baldago bizitza osasuntsuago bat eramaterik? Bueno, liburu hauek lagundu egiten dute. Liburuan esaten dena eginez bakarrik ez, baina bestelako neurriak hartzen baldin badira, lagundu egiten dute bizitza osasungarri bat eramaten. Eta jendeak orokorki eramate aldu honelako bizitza osasungarririk ontaz baliatuz eta bestelako aholkuetaz baliatuz? Ba ez beti, batzutan bai eta beste batzutan ez. Denetik dago.
Aizu, Javier, eta nori zuzendua daude bati bat liburu zoragarriak oso polita baitira gainera? Bueno, bata jende guztiarentzako egina edo asmo horrekin egina dago. Eta bestea, pediatriari buruzkoa gehien bat umei. Eta bide batez, umeekin aritzen diren maisuak, andereñoak, eta noski gurasoentzat. Gurasoen. Aurren entzatez, noski. Ez, aurrentzat. Irakurtzen ez baitakite. Eta irakurtzen diodanez, medikuak nahiko gatxak izaten zerate hitz egiten eta irakurtzen zuen gaietaz. Zemuzkoak dira, irakurtzeko atseginak dira? Bai, saiatu naiz liburuak atseginak eta batez ere errezak edonork ulertzeko modukoak egiten. Salgai daude dagoen dagoeneko? Bai, salgai daude. Euskal Herri guztian, Bai, noski? Euskal Herri guztian. Aizu, Javier, gauza bat galdetu lenizuke. Bai, zer. Mirri eta txiribitoni eman dizkiezu, pastilla batzu. Bai. Zertarako ziran? Pastilla horiek ziran kakalarria eragiteko. Honezkero gure mirri eta txiribiton kakazarretan murgildurik egongo dira. Kakakaleaz nator errenteriatik, lau kuarto eman dituen egiteagatik. Horra mama osaba alegratu beti, kakakaoan egin dutela erretaloni. Gorputzetik libratzen hasi naiz bastante, oetik jaiki eta orina bete. Gure gazteak mozak erotu nahian, ikusi dutelako kakaorinalean. Inoregiten bada itzauekin nazka, bere belarri biak intzintzea dauka. Beak egin arren irria raufarra, fueran bokordoa eta biba kakazarra. Urtzi, entzun gauzotxo bat. Gustatu altzaizu abestia? Bai? Eta zuk badakizu abesti bat? Zein izate baterako? Nola? Amatxo zer duzu. Eta badakizu kantatzen? Ea, kantatu. Baina zu kendu hau. Ea, nik hau ipini behar dizut, honi kantatu behar dizu, begira. Zu kendu hau. Zeba? Kendu! Zeba? Ez zaizu gustatzen mikrofonoa? Ez. Baina behar duzu mikrofonoa kantatzeko? Bueno, bat zeingo duzu, ba? Hau kendu! Urtzionek gauza asko hautsiko dizkigu telebista honetan. Abestuko duzu mikrofonoaren aurrean, Urtzi. Venga, abestu. Hau kendu! Hartzotxorik ez dizu emango, Amatxo zer duzu, polita zarazu. Alproja alanta egin nahi. Urtzi! Nahi duzu, nik emangoko dizut. Urtzi, Donostiarra dugu eta bere egin datoz. Donostiarrak. Jordana, Itxaso eta Eduardo. Hiru hauek Donostiarrak eta taldekide berriak. Eta Urtzi, ume iratxo alprojau. Eta Hortzi berriz, joan zen astean gurekin egon ziren, Urretxuarren iratxoa. Eta zein salsa eta zein pika, txiribiton. Ea, estali begiak, biok. Kendu! Ea, sartu eskutxoa, zakutxoan. Ea,
sartu eta... Hoxe, eta atera bolatxo bat. Bueno... Ea, beraz, garbi dago, Urretxuarrak salsa taldekoa izango zaretela, eta pika taldekoa berriz, Donostiarrak, eta... Gero arte, Leister hasiko da Debuluzon. Hasi nekatuta nagoen. Ordu terdiz nauka hemen itxoiten Serafinak. Gustora eseriko nintzateke bankuan. Baina Serafinak esan dit hemen bankuaren ondoan itxoiteko. Eta ez dut pentsatu ere egin nahi zagertatuko litzaidakeen Serafinak etortzean bankuan eserita aurkituko banindu. Rekontxo, kasualidadia izango litzateke ere, ni eserita momentu horretan txagertzea Serafina. Badakiz ere egingo dudan, eseri egingo naiz, eta Serafina etorri baino lehenago altxatu egingo naiz berriro, hori egingo dut. Zein gustora nagoen. Banekin, baina irakin atzeuka zer egiterik. Esan bankuaren ontun itxoiteko. Monte! Serafina, ordu terdi zeukin hauzu hemen zain. Ale, ulitxoak! Ez diba berantzi deitzen muturren aurrean. Hala, Baina, Serafina... Serafina! Seri, Monte! Gauza garrantzitsu bat zitzein behar diago. Gauza garrantzitsu batez? Bai, hala, oso kezkatuta nago. Zera, gure Fermintxo, koskortzen ari duk. Eta... kezkatzen hauena zera da, bideratzeko zera horrekin nabil ni. Baina, Serafina, gure Fermintxo oraindik gaztea da oso. Xilik, Fermintxo gaztea, koskortzen ari da. Eta enuke nahi, enuke nahi gaurko eguneko mundu honetan, Fermintxo atorrante bat izatea. Ez oixe, Fermintxo ez. Neri... musikaria izatea gustatuko litzaidake. Babua! Baina hori ez da ez karrera eta ez ofizioa. Zein musikoa. Zaude itxilik, Ara, barakit. Fermintxok ingeniru politiaskua ingo luke. Esku soinua ikaslezake. Esku soinu. Zaude itxilik. Ara, akaso politikoare litzake eskizago. Beira, ministru edo lehendakari izatera iritsiko litzateke gure Fermintxoi. Pianoa ere ez da opizio makala. Eta paisa izan ezkero, agian obispo izatera iritsiko litzateke. Fermintxo. Danbolina ere golezake. Ziok tema horri musika. Zaude itxilik. Baina niri musika... Ez dut musika gehiago entzun nahi! Serafintxo! Musika gustatu egiten, zai Serafina. Itxiliko goteko! Ez da musikoa izango. Edo obispo, edo lehendakari. Kitxo! Montre, musiko. Ara, Serafina. Handator Fermintxo. Zergatik ez diogu berari galdetzen, ea ze izan nahi duen haunditzean. Berari galdetu. Berari, baina, Serafintxo. Baina, ze gauzak bururatzen zaizki. Zaude isilik, ondo, galdetuko zio. Musikarik. Boteka, bombolito, rakarra, volta, pilota, riki, ra. Fermintxo. Kaixo, amatxo, kaixo, aitatxo. Ez zintuztedan ikusten. Ara, Fermintxo, galderatxo bat egin behar dizu. Bai, zer? Ea haunditzean musikari izan nahi ote duzun. Zaude isilik. Ez
ez egin kasuri, Fermintxo. Ara, zer nahiago duzu? Obispo izan, ala lehendakari, Fermintxo? Zuen ze jakin nahi duzue, ni handia izatera izenean, ze izatea pentsatu duan. Ai, hori xelaztana. Hori aspalditik erabakia daukata, macho. Ei, esan da, bihotza ze. Esango dizuet? Ai, bai. Ba begira, ni handia izatera izenean, Ni handia izatera izenean, supermirri izango nahi, Supermirri! Gure etorkizuna orain behintzat jolasean hastea da, eta horretarako salsa taldean Manex, Eriz eta Maria Angeles guztiak urretxuarrak. Eta Pika taldea berriz Donostiarrez osatu zaigu, eta Jordana Itxaso eta Eduardo. Maria Angeles, zurekin hastea tokatzen zaigu, eta Euskal Herriko ibaiak zuen Maria Angelesek bere gaia, beraz horri buruz 10 galderak. Zein menditan jaiotzen da Oria ibaia? Zein menditan jaiotzen da Oria ibaia? Aizkorri. Aizkorri mendian. Zuzen, nola izena du Otsagitik igarotzen den ibaiak? Otsagabitik. Bai. Salazar. Salazar. Bai. Zein ibai elkartzen zaio Oriari Andoainen? Leizara. Leizaran ibaia. Zuzen, zein ibai igarotzen da Iruñeatik? Arga. Arga ibaia. Non jaiotzen da Bidasoa ibaia? Bastanen. Bastanen. Esan Oria ibaiak igarotzen dituen 3 herriren izenak. Beasain, Ordizi, Itxasondo. Eta 6 galdera hauez aparte, beste 4 aktualitate eta Euskal Telebistaz. Zein egunetan ikus dezakegu Jose Ramon Belokik zuzendu eta aurkezten duen Ezbaian programa? Astelenen. Noiz? Astelenen. Zuzen. Zenbat albiste saio ematen ditu Euskal Telebistak egunero? 3. 3. Zuzen. Zergatik da ospetsua Lizartzako katedrala? Ziria. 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 Eta azken galdera, zein probintziatan dago Muzki herria? Bizkaia. Ez, eta Bizkaian? Araban. Nafarroa. Ezin dizezuke gehiago utzi, Nafarroan da. Bizkaian Muskiz dago, baina Muski berez Nafarroan dago, eta galdera hori ez du ontzat emango. 8 galdera, ondo erantzun da, eta 8 bizkarrik. Eta Eduardo da Pika taldeko laguna, eta Egipto aukeratu duzu zergatik? Horixe bai, Egipto. Askota joaten izela Arabe herrialdeetara, eta nahiko ondo ezagutzen dut. Barka, nola esan duzu, askotan joaten zarela zergatik? Nire lanagatik. Esportazioko enpresa batetan lan egiten dut, eta herrialde horiek tokatzen zaizkit. Ea zer nola ezagutzen duzun Egipto. Zein hiri ospetsu zegoen gaur egun Luxor izenez ezagutzen dugun lekuan? Tebas. Tebas izenekoa. Zuzen, nork deskubritu zuen Tutankamonen hilobia? Ingles batek, Carterrek. Howard Carterrek, zuzen. Ramses bigarrenaren obeliskoetako bat Europako hiriburu batetan dago. Non? Parisen. Parisen, zuzen. Nork sortua da Alejandria? Alejandro Magnok. Alejandro Magnok, zuzen. Zertzen mastaba? Mastaba zen piramide bat, mailakatua. Eta zertarako balio zuen? Balio zuen, bere izena arabez da, esan nahi du, bankua, eserlekua. Eta hilobitzat erabiltzen zen. Bai, noski. Zuzen. Non idazten zuten Egiptoarrek? Zer erabiltzen zuten idazteko? Non idazten zuten? Arrietan. Arrietan jeroglifikoak eta gero erabiltzen zuten papiroa. Zuzen. Nork eginak dira laino guztien azpitik programako Baizera esketxak? Nork idazten ditu? Arantxe Urreta Bizkaia idazleak.
Nor da Euskal Telebistan ikus dezakegun Sherlock Holmes personaiaren sortzailea? Ziria. Ez da Ziria. Ez dakizue, Arthur Conan. Zenbat gol sartu zion Atletikeko Joseba Arregik Errealari azkeneko aldiz jokatu zutenean? Ziria. Zeba? Joseba Arregik ez du behin ere... Joseba Agirrek, baina Joseba Arregik. Ziria gero. Eta azken galdera, nola izena du oraintxe Euskararen alde antolatutako kanpainak? Bateginik. Bateginek zuzen! Zortzina puzkarri, bai salsa eta bai pika. Eta Eriz, orain zure txanda, zuk zeukeratu duzu? Matematika. Matematika, zenbaki arloan ibiliko gara. Beraz ezagutzen duzu gure trastearen sistema, 30 segundu begira eta 30 segundu gero eginez. Denbora. Bigarren hau ez da ondo, Barka, denbora amaitu da, ez da? Ikusta hon. Zortzi, keniru. Gaizki legoke, ez da? Ez, barkatu. Iru bider bi, 6, eta zortzi, ken 6, bi ondo, baina hau ez da ondo. Hau, zati izango litzateke. Beraz, 6 puxtarri, salsa taldearen zat. Itxaso, zuk zeukeratu dituzu? Izkiak. Izkiak. Hobeto altzabiltza izkiekin, zemakiekin baino? Ea, 30 segundu begira eta 30 segundu eginez. Denbora. Lehenengoa ez da ondo lehenengoa. Erbi, begi eta antz. 0 puxtarri argiak ez direlago piztu, baina 3 asmatuta daudenez 10 puxtarri. Demontrezko argiek bizten direnen ez dakitzen puxtarri banatu beharko ditugun. Tira, Manex, zure txanda. Frogatxo bat erakutsiko dizut, hor tamaino ezberdinetako gauza ikusiko dituzu, eta horiekin ordenean ipiniz Euskal Herriko herri baten izena. Konforme? Bai. Denbora.
Olondriz. Ea, olondriz, zuzen. Eta 10 bustarri, Manexentzat. Eta orain zure txanda, Jordana. Jordana berdin, beste zenbait gauza ikusiko dituzu eta Euskal Herriko herri baten izena ekarri behar diguzu. Konforme? Denbora. Urdaxuri. Urdaxuri, ea hori den? Zuzen, 10 bustarri! Eta orain nerbioga plakatu biok ala biok eta dardaroskopioa. 10 bustarritan 3 aukera dauzkazue. Ea ba, torri Manex? Ea. Hamar guztiare gehiago salsa taldearentzat eta orain txanda, zuretzat Jordana. Hartu arnasa lasai, eta venga. Jordana, eta honela puxtarriak 34 puxtarri lortu ditu salsak eta 28 puxtarri pikak. Eta jolasean ibil nahi izan ezkero zuek ere bagizue aukera sobran daukazuela eta sekreturik ez duela Dondon Kikiliko nera etortzeak gazte aur eta heldu bat juntatu eta postaltxoa bidali Dondon Kikilikon 625 postalgutxatila Donostia. Ona guztion gana eta zozketan suertatu ezkero, hementxe parte hartzaile izango zintuzketegu. Eta oraindik hemen salsa eta pikaren arteko lehia honetan gauza askotxo dago ikusteke. Apuntesek, txiribiton, almorranaren periloskopio berzio fizikoa. Mirri, txiribiton, zertan ari zarete? Altsa txirri favorez, pakian utzi gaitzak oso lanpetu eta baikautek itzaldi batzu eman berrizki haueta. Itzaldi batzuk zuek biok? Bai jauna, Erromako Unibertsitatean itzaldi batzu eman behar dizki hau. Eta txiribiton ez zer egin behar du, bozinarekin kontzertu bat eman, ala? Altsa txirri, errespeto pixka bat, Nik itzaldiak emango izkia eta txiribitonek sekretarioren nahi ingoi. Dena, apuntatu ingoi. Segi apuntatzen txiribiton, xantiet almorranaren periosfofio tiribesitzikoa. Nola esan duk, nola Mirri? Almorranaren periosfofio tiribesitzikoa. Errepik ezak berriz ere. Ez kampion, ez diat esango ikiztuk ez eulertzen eta. Horra gauza zaila dituk ire buru kuskorretzat. Tira. Beraz nik ez diat ulertzen.
Eta interesgarria da liburu hau, Mirri? Oso interesgarria, baina ni bezalako katrematikoak bakarik ulertu iten du. Mirri, eta hi bezalako katedratikoek noiztik nora irakurtzen dituzten liburuak buruz bera? Ea pintxazoa konpontzen zer moduzko katedratikoak dauzkagun. Azken txampan gaude, puxtarriz puxtarri eta sariz sari. Hogeita 14 puxtarri dauzka saltsak eta 28 pikak, beraz, edozer gerta liteke azken txampa honetan, eta gurpila pintxazo bat konpontzea izango da zuen lana. Batek gurpila askatu, besteak pintxazoa bilatu, eta azkenekoak gurpila montatu eta puztu izango da zuen lana. Beraz, 1, 2 eta 3!
Saltza taldea irabazle, eta datorren astean gurekin berriz Urretxuarrak, 89 puxtarrirekin. Jordan Abarka, zatoz, nekin. Apustu egiteko txanda eta zulo horretan gelditu zara ataskatuta eta ez da gehiago posible izan. Bueno, zema puxtarri dauzkazue, ba, 28 puxtarri, 28 puxtarrioetatik apustua. Ea, gira txirrimitoia. Horian gelditu zaigu. Handi bat. Eta ea zema puxtarri apustu dituzun. 14, bueno, tira. Amalau puxtarrirekin gelditu zarete, eta nik ez da zer eman dezakezun amalau puxtarrirekin. Bueno, gero ikusiko dugu, amalau puxtarrirekin, 15 bizikleta eman zen ezaken, zer gertatu da hor? Ea behar bada, bizikleta bikain bat emateko aukera izango duzu. Eta guk pasadizo ikusi behar dugu, Mirri eta Txiribiton Londonen daude. Filme batetan 007 agentearen papera lortzeko frogak egiten. Orain arte indar froga egin dute. Eta uste baino hobeto joan zaie. Urrengoa dotoretasunarena izango da eta prestatzen hasiak dira. Txirri non den? Londonen, baina ikusle soil modura. Kaixo, Txiribiton! Ze molto bidai egin du. Ondo? Postutzen hauk, motel. Itxura honakin etorri haiz. Ta? Ta niri xaldiak esan esan behar da? Zer esan behar diat ba? Irekin horrein bertan etorri nauketa. Tira, Mirri. Zer gertatzen zai? Zein urduri nagoen. Urduri? Bai oso urduri. Baina zergatik? Dotorezia afroga hori dela eta. Baina ez zaitezte urduri, baina hain zaudete dotore onelako txapel dotore hori jantzita? Basekiat, horretxegatik, baina hain dotore nagoela etzakiat nerekin dantzain behar duen eskatilak. Horren beste aguantatuko duen. Merri, hori arrokeria, bo. Arrokeria? Ispilutxu esan, nor da munduko gizonik ospetsuen eta jatorren eta liraiena? Zein da munduko bailazori politxena eta guapoena? Mirri, guztaiz esan duen? Zer dau? Bai, ze usain da hori? Txiribiton, zer bota duk? Baina, askagarria, zen askagarrikeria. Guztiz nazkagarria, bai? Erakustak. Ai, ama! Begira, Txiribiton! Txora egin da! Begira, arkakusoak akabatzeko arkakil. Eta beste hau, labe xomorroen kontra, xomorrotron. Begira, eulik akabatzeko fly. Ibaiagoela fly. Baina Txiribiton, nik ez du konelako produktuen berri. Jakina, nik usaitxarra ukitzeko ez denen beharrik ez daukat. Baina Txiribiton, ez erretu izaigu. Kaixo, nere txai maiteak. Ai, zeitxura, kakanarro. Aizak pipiolo. Aizue, zer da usai txarrori? Zorabiatzeko modukoa da. Usaina? Nik ez diat usainik nabaitzen. Ba, oso, usai...
Hautagai bat gutxiago. Mirri, ez adik gaiztoa izan eta tira, lagundu idak tipo hau esnatzen. Berdin xiok. Nik irabaxingo diat eta. Orain, bigarren froga, dotoretasuna. Nik ere dantza egin nahi dut. Txo! Jaun Andreok? Artista famatua izan nahi dut. Mesedez, Kloti. Zar daitezela parte hartzailea. Ikusiko duzu nola dantzatzen dudanik, bai. Txaloa? Oso ondo, orain zar daitezela dantzagiak. Dantzagiak? Non arraio daute dantzagiak? Ez daute? Nola ez dautela? Ba, zuk etzen idan ezan zenbat gehar genituen, eta orduan nik ez dit inor deitu. Nola? Kalean zaude. Eta nor dantzatuko du orain? Kontxo, haze arazo. Ez dago arazorik. Nik dantzatuko du. Zuk ez, zurekin iztugu nahi. Ai, ama. Ahí va. Ahí va. Ay, Babilonia, qué mareo. Nork esan du, nik ez dakidala dantza. Zuk, Pipiola? Honek esan du, honek ere. Zuk ipotxa? Ez nik ez dut esan. Baina, hau da nire Klotilde. Honek Madonna ematen du? Nork hasi nahi du? Nik. Ne, barkatu ni, hasiko naiz. Ni lehen babisi. Lasai, Ni hasiko naizela, Orain nik aukeratuko dut. Jarri zaitezte lerroan. Lerroan esan du. Horrela. Aizu, muñeka! Adale. Ni aukeratuko na, ni nahi eta gehien gustatzen zaiona. Aixu, pampiña! Galde txikito! Zer, lasaiago zaudete, ezta? Bai, zuzendari Andrea. Nola zuzendagi Andrea? Ni naiz hemen zuzendagia. Zein da hemen zuzendaria? Eta nor izango da aktoreza nagusia? Zu. Ederto, orain ea nolako dantzariak zareten. Zuk, Pipiolo, zatxozuna. Pipiolito, Pipiolito. Musika! Oye, va! ¡Ama! ¡Aún locomotora bada! Baina zekiratxa da hau. Zorabiatzen ari naiz. Zer bota duzu. Ezkara fotola beintzik ez danik zoradiatu. Bera ere gainera erori ezkego nireak egin du. Jaun Andreok
atzeden hartu eta gero bihar frogarik importanteena ospatuko dugu. Apunteria trebetasuna, eta orduan jakingo dugun nor izango den James Bond berria. Baina gauza bat garbi dago. Ez dut dantza estenarik sartuko nire pelikulan. Elegantzia. Dotorezia. Horrendik ez dago batera argi nori izango den James Bond berria. Eta bihar apunteria froga. Ez dakiz zertan bukatuko den hau. Bihar izango da azken froga eta irabazlea. James Bond berria izango da. Ni naiz honena, argi dago, baina beldur naiz. Ia bi txorropilo horiek ez ote duten ni baino apunteri hobeagoa izango. Ideatxo bat bururatzen ari zait. Beraien gelan sartu eta bere pistolak saboteatuko ditut. Porrot eginak utziko ditut. Telefonoz deituko diet, eta gelartik irten arasiko ditut. Halo? Ez dago bat ere gaizki motelau, Nehargarria benetan, dotorezia froa hori. Lasai. Ara, orain egin berduzuna da, biok lo lasai egin, bihar inolako nekerik ez izateko, Bihar eskuak ezin dizuet dardar egin, Konten eduki biharko froga apunteriarena dela. Arrazoi txirri, haitxek txirri. Zer? Xergatik estiguk freskagarriren batek hartzen. Nehargarriak neoketa. Ba, ideia hona da, zuku batzuk ekarriko dizkizuet, Tira, orain ekarriko dizkizuet. Txiribiton! Txirri nahi eta bialidiak. Xer, asmatu egin bihar diagu. Biharko frogarako babolio, apunteria frogarako. 5 neri horrek apunteria ikaragarri ona omendik. Tira, txiribiton, eixe jango duk apunteria ona. Xin behar dut. Sí. Baina... Baina... Txiribiton, favor, esan olako anima ipuska izen. Hori ez du... Apunteria hori ez du kexerre. Nolako burua duen mirrik. Nolako burutapen negokia izan dudan orain txertan. Basikia zer egin behar dugun. 5 neri horri, armak saboteatu egin behar txizkiuk, Xe iruditzen? Horixe! Ta, basikia, telefonoz hotze ingo xioguk, eta inor egoteko lekuan zaidaukala esango zioguk. Itxoi, utzi nazak, hotze egiten. Gure dei bat? Bai? Nola? Neska bat dagoela rezepzioan nire zain? Txiribiton, nire fans bat omen zeok zain. Nire abakarrik. Bai, joango nak, baina den da bizi. Bai, esan jozu, bere alaxe joango naixela. Egin gizun txiki bat egin behar dudala eta bere alaxe. Baina lehen da bizi. 5 lirin armak, saboteatu egin behar izkiagu. Ai, zein gaiztoa nahi zen. Bai, esan? Bai, telefonaria? Nola?
Neska batek nitaz galdetu duela. Bai, berreala noa. Normala da. Munduko aktorei guapoenaz maitemindu da. Baina aurretik, bi payaso hien trampa. Bihar James Bond izango naiz. Baina, kontxo zara atarik atera. Ematen duen paso bakoitzean etxe guztian hortzeko zorian usten duketa. Bozina esikin horrekin ezakitzara daikin. Baina, xadiat esesten xaratarik esateratzeko. Ingo duk xaratarikan. Entzuna du. Norbait xetorrek, askan, disimulatu inber diogun, disimulatu. Disimulatu. Kontxo, etxai maitea. Jalitza hemendik bueltatxo bate ala? Bai, berra handia zegoen nire gelan. Eta zuek? Egu? Galdetu den xiuk egase gabiltzen. Ez gure gelan hotzikara harria zegoen. Eta berotzera atera gara, hoi nolakotza. Bai. Bueno, banuani zehozer freskoa edatera. Gu ere, guk kafesne bat hartzera goaz, Agur. Aizue. Bai. Baina hori ez da kafeteriko bidea. Ez? Aizu. Horko hori ez da ere, Ez? Ez, ba? Eta nundi joango ote da ordua? Ez dakik, gu baspare hemendik ikustea, hemendikoaz ikustera. Agur! Ez delako sustoa eman didaten. Ase susto eman digun babu horrek, Hemen xiudek, arma, txiribiton, ekargalditu platanoak. Zertarako ekarri duk horren beste? Bidekin nahiko guen, eta? Noiz ikasiko guen, galdera tontorik ez egiten. Xe moñoño. Estia duzte apunteria handia ingo duenik arma hauekin. Estia da. Eta orain, gordein behar du hause. Ikusiko du jamezmon. Apaixateko apunteria frogan nork irabazten duen. Eta sariak partitu berritu, Donostiarrak agurtu eta 14 puxtarrirekin nik bizikleta esan dizuet, baina nahiago zuten gitarra eder hori eta mendira joateko motxila eta gorro eta horrelako gauzatxoak. Eta zuentzat ere bado paririk noski, joan zen astean galetzen izuen, ea norekin ezkondu nahi zuen Erroke kapitainak. Ezkon gaitezen biok, esan zabazu bai. Ni zurekin ezkondu, ni zurekin jai. Asmatu alduzue, Madame Xilipurdirekin. Hobe ingo luke Erroke kapitaina berak ere, horrelago 4.000-tan ibili ordez zerbait irakurri egingo balu. Irakurri, Eusko Jaurlaritzak ematen dizkigun liburu hauek bezalaxe, eta zuei zuzenean bidaliko dizkizuegun liburu hauexek bezalaxe. Guztioi liburuak eta lehenengo postaleari irrati kaset estereo bikain bat. Baina hortarako Jordanazu lagundu behar diazu. Hementxe daude postalak, etorri. Eta guztioetatik aukeratu hiru. Nahastu lasai eta bota, hiru. Zein izango da lehenengoa? Ea, hori ba. Ea, Unai Jarreategi, Sorau Zerra, Arrate Ortega Ordiziarra, eta Iker Alduntzin Usurbildarrak.
zarete garaileak, eta zuei iritsiko zaizkizue sari horiek. Eta aste honetako galdera honako hoxe, kozkortzen denean, handitzen denean, zer izan nahi du Fermintxok? Erantzunak, don kikilikon, 625 posta gutxatila Donostiara. Eta besterik ez lagunok. Aio, ondo segi eta datorren programan arte.